laukote bat zeruan, gu hiru gaituk, jauziaren norabidea kontrolatzen duenak ikildu egin da, zoro baten erdira garamatza, bikain hilda gaituk eta ez gara hasi. Aurrera introa! Berdin duk! Introakin berotu egin nauk eta labana diat eskuan! Guazen aurrera, haien kontra egitera! Dakidea gainera, aurren endoa! Erazora! Hei! Hortzegon bat eta kidea hil egin diate! Eskutatzeko momentua, hemen nauk! Horzeko karrezi! Zaren atzean! Kuku! Bilatzen ekatuko zen! Ez egiat! Hemen ondo nagok! Ama, hemen zetorrek berriro! Nahi! Ikusetzin boterea! Zapak hartu, hoi bada besteak! Alde gitzazu arrezi! Wahaha! Apatxarrena India! Bikain! Jokaldi! Aparta! Ez zeukeat arma bat berarez! Arma gabetua nauk! Demontre! Anatean! Bakzagok! Atetik ateratzen! Nauk arrapatuko mutik! Arrizkatuko naiz! Etxe honetan sartu! Ea armari dauen! Bikain! AGR-a! Ongi, arrapazak dana! Oi, lorratzak! Ai, ama, ne azpian zegok! Apatxarena egingo zioat! Atera, arrezi! Ongi duk, adrenalina! Behar nuena! Eta orain, bizi berrituta, estaria izatera! Arrapakin bihurtuko diago! Toritzo! Lotara! Gauzak hobetzen doaz! Orain, ondo armatuta eta ondo babestuta gaude! Bigarren maileko txalekoa daukagula! Lorratzak berriro, beste bat hemen azpian! Nauk arriskatuko! Hemen itzaran goziak! Eta gertzen denean, tiro egingo dira! Bikain! Bikain! Bueno, hau ez zegok batere gaizki. Pentsa, oin dela gutxi, nola hasi gaituan, eta oin, gabiz batere txarto. Hor zeukeago kidea arriskuan, bazen laguntera. Buah, eskuat bat denetan! Terminator mode! Anagarrastaka! Narrastiak! Hoi! Zinen ongi, nora oatzoto! Zuere lurrera! Agur! Beste bat, daugarrena falta du! Ai, geratu gurekin jolastera! Zuk bestea akabatuta? Ai, zinen ongi izkukutak eta jolastu nahi du! Ordoa! Porter, ikusezin paterearekin! Lurrera! Hoi!
Borrokako zauriak zendatu. Eta guazen laguna berriro borrokara ekartzera. Maite diago lagun. Eta eskera unitzire adrenalina gatik. Mil esker lagun. Begira, begira, zer dagoen zerutik erortze. Pistola bakarri daukaten bi lagun. Bueno, lagunez, bi etzai. Agur lehenengoa. Eta bigarrena, hombre, bigarrena armatua atera duk. Agur, lotera, iere. Eta hortza daukagu hornidura kutza. Hornidura kutzaren ingurak beti lizkarra dario. Down to the last 5 teams. Ez da zerretu. Nik bakarri jolastu nahi nian. Zegin mini. Begira. Keep your wits about you. Bat, bi jolas, hiru jolas, engainatu nauk oso ongi, bikain mutil. Eta iez egitea lortu gainera. Orain nire txanda duk, nire AK berezia hartuko dut, ni prestatutakoa. Bet, tirokatu naute. Azkar iez egin. Salto, tralala. Salto, tralala. Hori du, Muten Rosi teknikarekin iez egitea lorte du. Gogoratu lagunak, tiro egiten digutenean, eta ezusten arrabatzen gaituztenean, oberena salto eta irriste egitea da. Muten Rosi dio, iratzu ortogak, ez nik. Hau bukatzear dago. 15 nire kontra, adorean unbaitetik atera behar dut. Sons of Scotland! Ai, Pedro Mariscala. I am William Wallace, Ez William Wallace duk. and I see a whole army of my countrymen here in defiance of tyranny. Nafarroako And 3 men you are. seme alau askeak. What will you do without freedom? Borrokatu. All the days, from this day to that, for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom! Kuraya! Erasora! Eraso! The safe zone. Guatzen borrokatzera! Hau eginda zegok! Geldi ezina nau! Baina non zagok jendea! Bakarra gelditzen da? 15 ziren ba? Eta gaina tiroka! Irabazle! Ongi lagunak! Partidan garai atera gara! Gogoratu zein gaizki! Hasi garen bakarrik armagabetuak! Baina azkenean barrea eta umorea baliatuz kriston partida jostagarria egin dugu! Badakizue, hurrengo bidero arte! Arrezi zuekin, izan ongi!